aldera formulatzen dituen bai. Zein antolaketa eredu behar du Donostiako piratak mugimenduak bere helburuak erdiesteko, nola egituratu orain arte jai herrikoien alde lan egiten duten lagun kuadria eta eragileak, edo nola gortuztu 11 urteotan eginiko sarea. Jaien antolaketan, jendarteko beste alorretan bezala, herritarren parte hartu zuzena oinarrizkoa dela sinetsita egin genion lanari. Jaien espazioa eta jaietan zabaltzen zaizkigu egoerak talden ex-komunitateen eraketan funtsezkoak direla ulertu. Baina hau honela izan dadin, parte hartze horrek eraldatzailea izan behar du. Hau da, indarran dauden baloreak irauzteko tresna izan behar du parte hartzea. Honen bestez, herritarrek jaietan antolatzen diren ekimen guztien gaineko erabakien parte izan behar du. Eztabaida berria ez bada ere, zeraitzetan, esan bezala, duela urte pasatxe egin menion antolaketa eredu berria izango dena formulatu eta saiatzeari. Gorago aipatu dugun bizarrean, herritarrak izango dira. Duela gutxi amaitu dugun gogoetaren ondorio dira kofradia bat sortzeko bete beharko diren gutxiengoak. Hala nola, astapenetatik defendatu izan dugun filosofia, hau da, euskalduna, parekidea, parte hartzailea eta auzolanean ariko dena, bere egin beharko duela, edo kofradia batzutzak bere jai egitarau propioa garatu beharko duela. Azten nagusi asko barne bintuko dituen, azten nagusi bat lortu nahi dugu. Egitarau bakarra beharrean, 11 egitarau osaturik izango den jaia dugu helburu. Hori bai da jaiaren egiazko arrakasta. Eta gure 11 urteotako aleginak erakutsi dugu zeuk egin esaldiak marratzen digula eparra. Aipatzea, kofradia bat gutxienez, eta hemen zantzu batu botako ditugu, gure web horri aldean eta azalduko dugu asko zero beto, zen minimo elko gutxien goto kofatu ditugu gutxienez hasiera batean. Kofradia hauen martxan jartzeko, baina bueno, aipatzea, kofradia bat gutxienez 40 lagunez osaturik egon beharko dela, eta identifikagarri egingo duen txaleko bat edukitzea ere proposatzen dutura, eta gero kontraria guztien sinu komuna edo litzateke ba aurre soñan dauzagun zapi beltzak. Urte honi dagozionean, aipatzea, beno, hiru kontraria ja martxan daudela, horietako bat ezagutzen dutu edo aurre portean, dugu hau prezituen eskipaia gazte kontraria, beste bat segurenik datorren asteetan aurkeztuko da eta badago hirugarren bat Katalunian kofradia ba bueno edo aurtengo azken nagusiko gitarauaren edako nagusiak botatzen ditugunean edo ba bestat azalduko dugun aipatza ere bai ba gaudela arramenetan Donostiako herri eragile desberdinekin eta aurkezten dugu ba bueno nahiz eta aurkezpen bakarra zehaztua dago azken nagusian aurretik ba segurenera ba bi hiru aurkezteko edo aukera ongo litzateke. Aipatzea eta guztion lotuta, aurten goleloaren nondik norakoa, bai, aurten goleloa, ebazen aurtiko leloa da, parte hartu, Donostiarron sarea josi, parte hartzeari ematen diogu, edo parte hartzearen kontzeptu dugua, edo gondika, azpimarratu nahi dugu, eta berezuki, azpimarratu dugu, aipatutako eztabaidaren ondorioei, eusteko, bai, jornadiak sortzea gondika, gondidatzen ditugu, Donostiarrak, parte hartu zuten ez dut. Berrikuntza